Hasieran, konpostontziaren oinarrian, material marroia edo egituratzailearekin 10-15 zentimetroko geruza egingo dugu, ongi aireztatuko dela ziurtatu eta sortu daitekeen gehiegizko hezetasuna xurgatzeko. Egituratzailea oso lehorra balego, pixka bat ureztatuko genuke. Ondoren, sukaldeko hondakinak edo material berdea botatzen hasiko gara. Hondakin organikoak botatzen ditugun bakoitzean, azpiko egituratzailearekin edo aurretik dagoen beste materialarekin nahastu behar da. Botatako material berdea azpiko materialarekin nahastu ondoren, material egituratzailearekin estali behar da. Etxeko konpostagailuan oso erraza da lau pauso hauek ondo egitea, norberak kontrolatzen baitu prozesu osoa. Auzo konposta egiten denean aldiz, jende gehiagok parte hartzen duenez, prozesua ondo egiteko arduradun bat egotea komeni da. Sukaldeko hondakinak botatzen diren aldiro, ez da beharrezkoa konpostontzi guztia nahastea. Nahikoa da guk bota duguna azpiko materialarekin nahastea eta mugitutako materiala egituratzailearekin estaltzea. Hala ere, komenigarria da arduradunak, astean behin gutxienez, kaineko 10-15 zentimetroko geruza nahastea eta egituratzailearekin ondo estaltzea.